Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri urtarrilaren azkenengo astera edo azkenengo aste honetako saiora. Urtea aurrera doa, baina oraindik hasieran gaude. Izan ere, Patxiku Irisarri izango dugu gaur gurekin, Baztan Bidasoa Turismo Elkargoko lehendakaria. 2018ko ebaluaketa egingo du eta 2019an nola aurreikusten edo prestatzen ari diren kontatuko digu. Bestalde, pasaden astean Maio Jenart, Jeremie Garat eta Pascal Humbert musikariek poesia musikatuko ikuskizune eskaini zuten Izarlaino izenburupean. Gainera, han izan ginen eta Maio Jenart kantariarekin ere egoteko tartetxo bat izan genuen. Gero ikusiko duzue, orain goazen efemerideekin eta saioari hasiera ematera. Ingalaterran gertatutako bi efemeride ekartzen dizkizuegu. Lehendabizikoa 18. mendekoa. 1754an, Horace Walpole politikari eta idazleak serendipia hitza sortu zuen, ustekabeko aurkikuntza esan nahi duena. Horace Mann idazleari idatzitako eskutitz baten bitartez izan zen. Mende bat geroago 1813 urtean, Jane Austen idazlearen harrotasuna eta aurre juzguak eleberria argitaratu zen. Kaixo, hauek dira urtarrilaren 28ko titularrak. Fitur azoka amaitu eginda. Barkos lehendakariak Nafarroako erakargarritasun turistikorako gastronomiaren garrantzia nabarmendu egin du. Naizen, hori da Euskal Herriko adingabe transexualen gurasoen elkartearen izen berria. Osasun departamentuak medikuen sindikatuari elkarrizketei ekin baino lehen greba deialdia bertan bera uztea eskatu dio. Otsailaren 9an Tuteran, Nafarroako bertsolari txapelketari hasiera emango zaio. Nafarroako kontu ganbararen arabera, Salestarren ikastetxearen salerosketa prozesuan administrazioak galtzori gehiegi hartu zituen. Urtarrilaren 28ko egunkariak birpasatzeko unea, goazen lehendabizi Diario de Navarrara. Lerroburu hau nabarmendu dute. 90.000 nafar inguruk argi fakturarako gaueko tarifa erregulatu bat aukeratzen dute. Azaleko argazkian, Zunbillako kuadrilla bat ijitoz mozorrotutak ikusi daitezke. Eguraldi txarrari aurre inauteri on batzuekin izenburupean. Diario de Notiziaseko titular nagusian, Nafarroako bazurdeen gehiegizko populazioaren ondorioz kotxe istripuek gorakada maksimoa izan dute. Azaleko irudiak herri inauteriei erreferentzia egiten die. Titularrak edo izenburuak honela azaltzen du. Zunbilla eta Leitza inauterien erritmora. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Guaidó negoziaketak errefusatu egiten ditu eta indar armatuak apelatzen ditu. Azaleko argazkiak migrante talde bat itsasoan erakusten du. Izenburu honek laguntzen du. Aita Mari ontziak itxoiten du, larrialdiak ez. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko webgunean hurrengoa daukagu. Nafarroako adingabe transexualen gurasoen elkartea naizen proiektu berrian. Dio lehendabizikoak eta alboan eskuinean beste bi berri. Hartzintzarekin lotura duten Arruazu eta Izaba lasterka batuko ditu Ganboak. Azpian euskarari, literaturari eta herriari klika egiteko deia. Korrikari erreferentzia egiten dion albistea da. Goazen aste honetako jarduerekin. Gaur eta otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan erakusketa kolektiboa. Alfredo Sada elkarteko 30 artisten obrak hiri geometria izenburua duen erakusketan batu egin dira eta ikusgai daude esan bezala otsailaren 24 arte. Sarrera libre. Era berean, gaur eta otsailaren 10 arte, UNAFeko edo Nafarroako Unibertsitateko museoan
Génesis de la abstracción en los murales de Jorge Oteiza izenburua duen erakusketa eskainiko da. Sarrera 4,5 eurokoa da. Bihar arratsaldeko 6etan Juslarrotxa Zibiboxean hitzaldia euskeraz gurasoendako eskolaren barne. Familia eta haur eskola, elkarrenganako konfiantza, harremanaren gakoa. Izenburua du eta sarrera libre izango da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu beharko da. Horretarako arratsaldeko 5etatik aurrera, han bertan Juslarrotxa Zibiboxean dohainik eskuratu ahalko duzue. Bukatzeko bihar arratsaldeko 8etan Nafarroako Antzerki Eskolan antzerkia euskeraz izotz apurtzen den ertza izenburupean. Sarrerak 8 euro balio du. Zeroa oso lainotsu edo estalita gaur. Prezipitazio ertaina eta iraunkorra egingo du, gauean prezipitazio txiki ertaina. Mendebal, ipar-mendebaldeko haize bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Arratsalde gauean ahultzera egingo du, temperaturan aldaketarik ez. Asteartean zeroa oso lainotsu edo estalita agertuko da, prezipitazio txiki ertaina egingo du ugariagoa egunaren bigarren partean. Mendebal osagaiko haize ahul-bizia ibiliko da, goizaldean ipar-mendebaldekoa nagusituko da, eta hego-mendebaldekoa goizean. Arratsalde gauean, haizeak ipar-mendebaldera egingo du berriro eta indartu egingo da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin, temperatura gutxi igoko da. Iruñerriko albisteak, hauek dira Arangureneko berriak. Ez behar klimatologikoen garaian gaude, neguan. Arangureneko udalak badaki eta honi aurre egiteko gatz pilaketarako toki ezberdinak ezarri ditu herrian Arangurenen. Web orrian lekuen zerrenda argitaratu da, udalaren web orrian. Bukatzeko martxoaren 26an Mutiloa kulturetxean hegaztien identifikazioari buruzko ikastaro bat hasi egingo da. Teoria eta praktika eskainiko dira. Parte hartzeko ez da beharrezkoa herrian Arangurenen erroldatuta egotea. Naiz eta horrek presioan eragina izango duen. Udalaren web orrian informazio eta xehetasun guztiak aurkitu daitezke. Eta apuntatzeko 948-012-012 telefono zenbakira deitu behar da. Hori da guztia Arangureneri dagokionez. Jarraitu dezagun Barañaingo berri edo albisteekin. Eskoletako aurre matrikulazio epealdia otsailaren 4tik 8ra zabalik egongo da. Izan ere, era plataforma digitalak aspalditik gatoz eta urrutira goaz izenburua daraman kanpaina jarri du abian edo martxan. Euskara Bidearen laguntzarekin egin du edo kolaborazioarekin euskarazko irakaskuntzaren alde egiteko. Nafarroako 23 toki entitate daude sartuak ekimenean eta horren parte da baita Barañain ere. Honen harira gainera, Barañainek eskolaz kanpoko ekintza edo jarduera osagarriak diruz lagunduko ditu. Eskakizunak aurkezteko epea 2019 urteko irailaren 30ean akituko da. Informazio guztia Barañaingo udalaren webgunean. Barañainekin amaitzeko otsailaren 7an eta 14an arratsaldeko 7etatik aurrera, Barañaingo erabilera anitzetako udaletxearen erabilera anitzetako gelan gure memoria deritzon dokumentala proiektatuko da. 17 testigantzen bitartez, Barañainen historia eta ondare inmateriala jasotzen ditu filmak. 60ko hamarkadara arte egiten du atzera.
garai horretan 60ko hamarkadan herria nahiko ezberdina zen, soilik 100 biztanle zituen eta interesatuek emanaldiaren egunean bertan udaletxean sarrerak dohainik eskuratu ahalko dituzte. Dohainik da, baina tokia mugatua denez horrela burutuko da. Bukatzeko, Iruña hiriko berriak. Azkenengo hilabete hauetan Tranbilabesa ekimenari buruz entzun egin dugu. Izan ere, saio honetan horri buruzko elkarrizketa eskaini genizuegun Aritz Aiesa Iruñeko mankomunitatearen presidentea edo lehendakariaren eskutik. Orain hirian Iruñean metroa jartzeko proposamena jarri da mahai gainean. Mikel Díez de Ultzurrun eta Maria Prados Arnedo iruindarren ideia izan da. Mankomunitatea, Iruñeko udaletxea eta Nafarroako gobernuari zuzendutako sinaduren bilketari ekin diote dagoeneko idei honek indarra hartu dezan. 3 linea egongo lirateke. Zizurretik Gorraizera joango liratekeen bat, alde batetik, Noainetik Berriobeitira joango liratekeen beste bat, bestetik, eta azkenengo beste bat, zirkularra izango litzatekeena, unibertsitateak Landaben eta hainbat auzo lotuz. Ekimena espazio faltari erantzun nahian agertu da. Berri gehiago Iruñean. Pasatako larun batean urtarrilak 26, geltoki espazioko ekonomia solidarioko merkatuan, aurtengo korrikaren materialaren, arroparen eta aurkezpena egin zen. Klika lelopean Euskara hautatzearen garrantziari erreferentzia eginez, 21. edizioa izango da aurtengoa. Apirilaren 4an Garesen hasi eta 14an, apirilaren 14an Gasteizen bukatuko dena. Txillardegiren lana protagonista izango da gainera Euskararen aldeko korrika berri honetan, aipatutako 21. honetan. Iruñarekin eta Iruñerriko albisteekin bukatzeko euskarazko olerkigintza sustatzeko helburuarekin Nafar Ateneoak lehiaketa bat jarri du abian. Gai librea izan arren, Nafarroa kontzeptuaren ingurukoa izan beharko da olerkia. Epea 31an akituko da. Urtarrilaren 31an. Iruñerria alde batera utziz, aipatu beharra dago pasatako asteburuan euskal gizartean hain ikonikoak diren herri inauteriei hasiera eman zitzaiela. Zunbila eta Leitza herriak ospakizunekin hasi ziren eta ez dira bakarrak izango. Otsaila osoan zehar Euskal Herri osotik errito eta tradizioek presentzia handia izango dute lurraren esnaketa eta udaberriari deia eginez. Gu etorri geha Suberotik, lagunarekin, musikari lagun honekin, Jeremi Garat izena du. Eta astapenez, gomita lozatu zigun Iñaki Askonak. Eta bere ideia zen emanaldia egiteko hor, planetarium gela horretan, Izarrenpean. Eta gure ideia izan zen lantzeko 3 kote batekin, baina azkenean ez dugu orobildu, gure lagun hau ez da etorri ahal izan gaur, eta azkenean biak etortzen gira, eta inen ditugu usatu, maite ditugun kantu batzu, usaian egiten ditugun berdintxuak, eta landu ditugu hala ere bizpahiru oain arte egiten ez genituenak. Siberoko kantuak gehien bat, eta gero badira itxarbordaren olerki batzu. Orduan, nik ez dakit klasifikazio baten ematen, ni bakarrik dakidana da oizko kantuak, eta gero kantu berriak egiten ditugu naturalki etortzen zaizkigun gauzekin. Berak badaki asko nik beno gehiago musikaz, eta berak erango lizuke desberdin agian, baina kantu batzu sortu ditugu batean nola, berak hartzen du gitarra adibidez, eta melodi bat abiatzen du horrekin, eta tekstu bat eskupean gertatzen dena, baina gauza horiek sortzen dira
zerbaitek indartzen ditu, edo sortzeko gogo emaiten, ez dakit nola ibiltzen dien, zuzen batzutan oso ondo, ez dakit, onena, beti ona ematen du musikak, edo zoini eman dezake musikak, nik uste, eta gehien bat neri onkitzen nau gauza gehien handiena edo indartsuena da musikak laguntzen dituela eri dauden jendeak edo nekezian dien momentu batzuetan indar handia du musikak gauza horien sendatzeko, laguntzeko, indartzeko. Eta nik musika uste dut, horregatik musika nere ganatu zela. Nik ez nuen pentsatu, hau hola ibiliko zenik, baina niri indar handi ematen dit. Eta gero, biztan da, musikaren bidez, jendearekin harremanak sortzen dituzu, sare handi bat sortzen da azkenean, eta hau plazera da, jendeekin lanko harremanak biziko gauza hoberenak dira. Eta gero, biztan da. Eta hau eta gero, biztan da.
Horrela bukatuko dugu urtarrilaren 28ko programa. Ea bihar zer daukagun, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.